egun hori. Iñakik ondo esan dagoen moduen, papertxu batzuk banatu diestaitz danok daukazuen paper hori, bestela eskatu eta emango zaizue. Bai, paper horretan esan da moduan, inkestatxo bat egingo dugu, inkesta erraz bat da, 3-5 minutuko inkesta bat da, Googleen egiteko modukoa, telefonokin egiteko modua izango duzue, eta besterik barik da zuek parte hartzeko aukera ematea. Ez bakarrik hemen guk zerbait esan, baizik eta zuekin batera zerbait egin, hori da asmoa, egitea. Lagun batzuk esan digute ezin izan dutela gaur hemen egon, batzuk matrikulatu dira, besteak ere parte hartuko dute eta saiatuko gara gu hemen gauden bitartean ere sare sozialen bidez, eta horretan laguntza eskatzen dizuegu, sare sozialen bidez hau zabaltzea, inkesta hau zabaltzea, eta parte hartzea zabaltzea nolabait. Eta gero beste gauza berri bat egin nahi dugu, ez geratzeko betiko molde tradizionaletan edo, eta izango da ondorioak denok batera idaztea. Horretarako dakazue 3. QR kode hori, telefonotxo horrekin, gauza batzuk zirriborro bat jarrita dago, baina saiatuko gara denon artean hori idazten. Orduan, nahi baduzue, telefonarekin, ordenagailuarekin edo ala moduz idatzi edo lagunari izan da, eta hor ideiak, ondorioak eta jarriko ditugu. Proba bat da, eta asmoa da guk hemendik bakarrik, guk ez hitz egitea hemen bakarrik, baizik eta parte hartzea nolabait. Eta gero bestea da beste hitzaldi bat jarraitzeko aurkezpena. Hori izan da, egun pozgarria da, niretzako. Iñakik eta aipatu duten moduan, erronka handiak ditugu, eta erronka horietaz hitz egiteko, Rodrigo Agerri etorri zaigu. Rodrigo Agerri UPV-EHUko ikertzaile eta irakaslea da, LSI sailean, lenguaiak eta sistema informatikoak sailean, eta Ramon Ikajal kontratu batekin ari da ikerkuntzan lanean. Isa taldekoa da, eta orain ere isa taldeko guztiok bezala, baitz zentroko kide ere bada. Berak ikerketan lan asko egin du, eta batez ere, nik gehiena bat enduko nukena izango da, tresna orokorrak eta erabilterrazak edo, egin dituela, hortan lan egin duela beste lagun batzukin, eta euskerarako eta baita beste hizkuntza batzutarako ere oso baliagarriak izan direla, ez euskaldunontzat bakarrik, baizik eta Euskal Herritik kanpo egiten duten ikertzaile askok ere egiten duten Izapaip adibidez, edo ez da entzuna izango duzuen, baina asko erabiltzen da eta asko entzuten da bestek erabiltzen dutelako. Eta besterik gabe berari emango diogu hitza, nahi duzunean. Mila esker Mikel, kaixo guztioi. Nik, hasi baina lehen, gustatuko litzaidake gauza bate... Bai, orain? Orain? Bai, nengoen izaten gauza bat, gustatuko hasi baino lehen, gauza bat esatea, mila esker gonbidatzeagatik, eta niretzat hau egun interesgarria da ni Tudelako batentzat, ni Tudelakoa naiz, Euskaldun berria, eta hemen nago euskaltzen dira, hitzaldi bat ematen eta oso pozik nago. Gustatuko litzaidake hori pixkata diraztea ere gaur, niretzat egun berezia da. Hasiko naiz gaur pixkat sarrera moduan komentatuko dut hizkuntzare prozesamendua ikuspuntutik ze aukerak dauden nire ustez eta gure ustez taldean humanitate digitaletan lan egiteko. Eta zer erronka dauden, eta zer arazoak dauden, eta zer uste dugun egin behar dan etorkizunean pixka eta aurreratzeko. Zer dira humanitate digitalak? Iñakik esan duen bezala, ditugu gutxi gora bera esan aldugu badaukagula teknologia, tradizionalki alde batean, humanitateak edo gizarte zientziak ere beste alde batean, eta gero datuak. Hainbat datu, kasu honetan, guretzat batez ere datuak testua da. Hori da gure behar dugun tresna lan egiteko. Eta humanitate digitaletan nahi duguna da pixkat elkartzea. Arlo horiek desberdinak direnak hastea lan egiten elkarrekin. Tradizionalki ikusi dugu
konputazio zientziak eta humanitateak eta teknologia oroa oso urrun egon direla, eta guk adibidez teknologiatik ikusten dugu humanitateetan aritzen direnak, hori, idazten, balua batekin edo pergamino batzuekin eta gu ari gara gauzak modernoagoak edo dena delakoa egiten, Eta, beste aldetik, teknologia izan daiteke pizkat beldugarria, Baldin gaude, ni ikasi nun filosofia nire garaian, eta oraindik etxe egiten badute nire irakasleekin, oraindik badagau pizkat beldur hori, teknologiakiko zer egin ahal dugun bai guretzat, baina zer kendu ahal dugun gure arlotatik. Eta ideia pizkat hori ikuspuntu hori edo percepzio hori pizkat aldatzea, eta ikustea benetan bai teknologia, bai humanitateak hor egin daitekela elkarlana eta asko irabazi aldugula guztiok. Orduan, hitz batzuk humanitate digitali buruz, zer dira? Esan aldugu dokumentuen digitalizazio masiboarekin, sare sozialekin, estandarrekin eta hizkuntz teknologian edapenerekin arloen arteko lankidetza handiagoa ikusi aldala, gaur egun. Eta badaude arlo emergenteak, munduan, Europan, Estatu Batuetan hasi direla sortzen taldeak, ikerkuntza taldeak, zehazki lan egiteko humanitate digital arloan. Hemen hasi garela pausoak ematen bide pizkate horretan, eta ikus datek estatu mailan taldearen bat agertu dela eta arrakasta handia gainera edukitzen dutela. Eta, ideia da, ondorioa da ere, historia, literatura hainbat arlotan aldaketa sakonak gertatzen ari dira teknologiak gauzak eragintzen ditu arlo horietan. Nola egiten den lan humanitateetan edo gizarte zientzietan. Gauza batzuk aipagarriak izan daitezkena digitalizazioa eta OCR-a, testu historikoak edo digitalizatzeko hori izan da pauso, orain dela urte batzuk hasi ziren gauza horiekin, gure munduan, hizkuntza teknologia mundutik, hizkuntzaren prozesamenduak uste dugu gauza asko dituela eskaintzeko arlo honi. Adibidez, metadatuak automatikoki sortzeko, eta visualizazio tresnak ere garrantzitsuak izaten dira, biztaraketak pizkat erabilgarriak edo aberatsak emateko nahi dugunean begiratu edo aztertu testu historikoak, ezta? Laburbilduz, pizkat irudia horrelako bat izan daiteke, Baditu goiko partean OCR prozesuak, hainbat datu, batzuk digitalizatuta daude ja, eta behin digitalizatuta daude eta testu formatuan ditugunean, aplikatu ahal dugu teknologia batzuk, hizkuntzaren prozesamendu teknologia batzuk, ikusiko dugu zeintzuk diren horiek, sortzeko datuak, hemen, metadatuekin, bai? Eta gero, metadatu horik daukagu hemen pizkat adibide bat, metadatu horietan agertu daiteke hainbat informazio. Izan daiteke, ze tresnak erabili ditugun, ze modeloa, ze hizkuntzak, eta prozesatzeko testu horiek, eta gero etorkizunean berreskuratzeko behar bada informazio hori modu zehatz eta erainkor batean. Eta gero, behin ditugu datuak prozesatuta eta metadatuak antolatuta, garatu daitezke
Bera desberdinetan, bisualizazio pizkat interesgarriagoak ikusteko adibidez hemen, denbora lerro bat, ez? Ikusi alditu hainbat urteetan, ze gauzak gertatu ziren, zer eventuak edo gertaerak aurkitu alditugun, ze entitate, ze jendea zegoen hor gauzak esaten edo egiten edo dena delakoa, bai? Eta horiek dira pizkat guk ikusten dugun kate edo prozesamenduko kate bat arrunta edo erresa, eta esan behar da, hori pizkat hasi dela egiten, esan dudanez, hemen Europan badaude talde batzuk nahiko potenteak gauzak horietan, gu ere hemen Euskal Herrian daukagu esperientzia pizkat, eta orain joango naiz hemendik aurrera pizkat azaltzen zehazki gauza hauek. Azkenean hemen zer egiten ari gara? Egiten ari gara analisi kuantitatiboak, ez kualitatiboak. Guk nahi duguna da aztertzea nola teknologiak lagundu aldigun prozesatzeko hainbat datu masiboak, testu asko, kasu honetan, edo artxibo asko, testu historikoak edo dena delakoa, edo periodistikoak edo dena delakoa. Kasu honetan ere, esan behar da, batxutan, aurrerapen handiak egon direla, baina izan direla mugatuak, gero komentatuko dugu zergatik. Askotan ere aurrerapen gehienak edo teknologia gehiena bakarrik hitz egiten dugu edo hitz egin du lan hitz mailetan, ez? Bakarrik hitz egin eta ez igual egitura pizka eta aberatsagoekin direnak. Eta hizkuntza teknologiak, gure asmoa da muga horiek gainditzea. Eta, kontuan hartu behar dugu beti bezala, hizkuntza teknologian eta teknologietan oro har beti prozesu automatikoak edo erdi automatikoak direla eta beti errore tasa bat egongo dela. Eta oso erronka interesgarria da ere, ez bakarrik ikerkuntzan, baizik eta gero ere egiteko transferentzia, teknologia hori transferitzeko enpresa txikietara edo beste arloetara, beti errore tasa bat egongo dela eta nola kudeatu errore tasa hori ere erronka interesgarria dela eta hori egin behar dela ere bai. Arazoak, komentatu dudan, OCR eginda asko falta da, bai? OCR ere ez da triviala, esan daitezke arazo pila eta errore pila eta lortzen dituzun testuak ez direla askotan erabilgarriak zuzeneko aplikatzeko teknologia horren gainean. Oraindik OCR ez dago konponduta nolabait esateko zuzen. Testu zaharretan askotan badago hizkuntza ez estandarra guretzat, gaur estandarra dana, esan nahi dut. Eta horrek esan nahi du gero, errore tasa hori komentatu dudana, handiagoa izango dela. Hori hala da. Hori guk esaten dugu, jaten direla gehitzen erroreak. Azten zara errore tasa txiki batekin, baina jaten zara handitzen, edo jaten zara jasotzen errore tasa gehiago, eta azkenan igual emaitza ez da hain interesgarria, edo guk nahi genuen bezala. Lizentziak, hemen ez dut hitz egingo horretaz, ez dakit beste batek egingo duen, baina hau arazo handia da, publiko eta pribatuen eremua arteko liskarrak nolabait edo horrek garrantzia handia du. Azkenean guk egiten dugu lan arlo publikoan eta printzipioz asmoa da beti egiten ditugun gauzak, tresnak, datuak anotatzen baditugu korpusak edo dena delakoa, publikoak izatea, hori da asmoa, jakina, baina hori ez da errealitatea, gaur egungo errealitatea, ez? Badakigu askotan ezin ditugula lortu nahi ditugun datuak, testuak, pribatuak direlako, eta hor ere badago beste kontu bat, nik uste dut, aztertu behar dela.
Kritikak, digital humanities esaten duten ingelesez. Kritika bat, asko daude, begiratzen baduzue esteka hori Wikipedian, batez ere ingelesez luzeagoa da artikula eta ikusi daitezke kritika gehiago. Eta, bata da, nahiko kapitalistak direla, humanitate digitalak esaten dute, ez? Labur bilduz, esaten dute, gu hemen hasi zarete zer egiten ari zarete. Sartzen ari zarete, lehiakortasuna edo enpresa munduan nolabait, ikerkuntza munduan, ez? Eta bakarrik nahi dugun dirua lortu, proiektuen bidez, eta pixkat galdu dugu ikuspuntu sakon hori geneukana humanitateetan edo gizarte zientzietan, eta orain bakarrik gure kezka da dirua lortzea eta indizeak edo ez dakiz zer indizeak hobetzea, ez? Hori da kontu bat. Batez ere estatu bateetan badago borroka hori. Hainbat bloga irakurri daitezke horretaz eta kongresuetan ere komentatzen dute. Humanitate digitalak pizka modan dagoela, finantzazioa lortzen ari dela, baina zein da presioa, horretarako. Hori lizentzien kontua komentatu danean, datuak enpresa erraldoien esku egotea eta ez denon eskura hori ere kritika izan dela. Emaitzen interpretagarritasun falta, guk erabiltzen badugu teknologia eta ez badugu ulertzen, edo ez baldin bada irekia teknologia hori, edo ez badugu egiten elkarlana teknologoekin ulertzeko zer egiten duen teknologia zehazki, izan daiteke hartzen dugula teknologia hori kutsabetza izango balitz bezala. Eta horrek, eragina txarrak kasunetan duela. Eta moda izatea, moda da, pasatuko da, eta hasi garen gauza guztiak zer gertatuko dan horrekin, hasi gara igual lan pila eta baditu hainbat proiektu, hainbat gauzak montatuta, baina moda pasatzen danean, finantzazioa bukatuko da, eta mugituko gara beste arlo batera, eta zer gertatuko dan egin dugun lanarekin. Hori ere, inbertsioa baldin bada, gero hori ere pizkat zaindu behar da, inbertsio hori. Pizkat kontu zehatz batzuk gauzak egiten dugun izan taldean eta hitz zentroan, taldean, lankideekin, hizkuntzaren prozesamenduan gaur egun erabiltzen diren gauzak humanitate digitaletan hauetako batzuk dira. Bata da, postalien esaten duten ingelesez analisi morfosintaktikoa, entitateen identifikazioa eta inbasigoa, gero egingo dut irizkero pen txiki bat zer diren gauza hauek. Entitateen arteko erlazioak, iritzea azterketako ere egiten da, oso modan dago, sare sozialetan eta enpresetan ere, egiteko zer uste duen jendeak hainbat gauzei buruz eta bar. Rol semantikoak, analisi sintaktikoak ere, interesgarriak dira, eta sare sozialetan gaien identifikazioa ere erabiltzen dira asko. Eta denbora lerroak eman dut adibide bat. Hemen askotan sare sozialetan eta testu zaharretan ere komentatu dut hizkuntza estandaren arazo bat dela. Normalizazioa normalen egiten dela gero aplikatzeko gure teknologia, baina horrek sortzen dituela arazo gehiago eta kasu honetan asmatze-tasa jaisten dela. Eta ikusi aldugu hemen eskumako gezi horretan lehenengo prozesua asmatze-tasa izan daiteke euskaraz adibidez gaude gutxi gora bera, orokortzen ari naiz, baina 90% edo eta gero jaten da jaisten, prozesuak gero eta konplexuagoak izaten dira eta asmatze-tasa prozesu automatikoak direnez jaten da jaisten, hori hala da. Denbora lerroak oso politak izaten dira, oso ikusgarriak eta oso interesgarriak, baina asmatze-tasa nahiko bajua da oraingoz. Hori da ikerkuntza hobetzeko kontu bat. Nola egiten ditu gauza hauek? Tradizionalki egon dira bi hurbilpen. Bata, eta gaur egun nagusi, datuetan oinarrituta dana. Horrek esan nahi du erabiltzen duela ikasketa automatikoa.
emaitzak izaten dira onak, baina baldin baditu datuak entrenatzeko. Orain komentatuko zer den hori. Eta beste aldetik egon dira ezagutzan oinarritutako sistemak, erregelak oinarrituta edo datu baseekin funtzionatzen dutenak, eta gertatzen dena askotan, lehen urulepinerako egiteko egokiak izaten direla, baina gero juteko mundu realera estaldura eta bar ez dela hain interesgarria. Datuen tan oinarrituta esan dudan ez nagusi, gaur egun gure arloan dala, eta zer esan nahi du horrek? Esan nahi du, hemen adibidez daukagu, ezkerreko zutabean, hitz batzuk, lurralde historikoek babes zibilaren zabakuldean parte hartuko bla bla bla, korpus bat, taldeko korpus bat. Zentroko zutabean daukagu hitz bakoitzaren lema, eskuz anotatuta, hizkuntzalari batek egin ditu anotazio hauek edo batzuek. Eta hemen daukagu kategoria morfosintaktikoa nolabait. Kasu honetan izena arruta izan daiteke, edo adjektibo eta hemen kasua da genitiboa, eta beste izen bat inesibo kasuan, eta bar. Eta hemen daukagu hartuko aditza izango dela. Eta guk behar duguna taldean da, hainbat lankidek, hizkuntzalariek normalean hau egitea. Eskuz anotatzea hainbat datu, eta gero guk aplikatu alditu gure ikasketa automatiko egiteko algoritmoak ikasteko gauza hauek gero egiten testuetan. Hemen ditugu hainbat produktu, Isak garatutako teknologian, Mikelek komentatu ditu batzuk, ni ez naiz hartuko hemen, baina jarri dut hemen, suposatzen dut gero aurkezpena izango dela publikoa, eta jan zaitezketela begiratzea zer dagoen. Hemen komentatu ala, taldean dagoela Clarin sarean, eta sare horretan pixkat bultzatzen ari dira humanitate digitalak eta estatu mailako, Europako maila, Europa mailako kontua da, eta hainbat tresna garatu dira, eta komentatzeagatik batez ere taldean bat deitzen dena analitza eta beste bat konpreseu, eta gero joango gara komentatzen zer den. Adibideak. Guk egiten dugu automatikoki prozesuak, adibide batzuk emango dizkizuet. Lehenengo prozesua egiten dugun oso simplea da, baina oso garrantzitsua, eta hau da tokenizazioa. Horrek esan nahi du, era simple batean, banatu behar dugula nolabait edo identifikatu behar dugula puntazioa, eta gelditu bakarrik hitzekin, eta gero hitz horiei, kategoria morfosintaktiko horiek emateko. Bestela, baldin badaukagu puntuazioa elkartuta hitzekin, gero hori asko ere zailagoa izaten dela. Guk egiten dugu prozesu hauek metadatuak sortzen ere. Eta hemen daukagu adibide bat, badago hitz bat ingelesez, announced, iragarrizun kasu honetan. Eta hemen daukagu hori dela hitz bat, word from, identifikatzaile bat, bakarra, hitz honek edukiko du identifikatzaile bat, 79, esango digu ere zer esaldian dagon hitz hori, laugarren esaldian, zen paragrafoan, offseta, karakteren arabera, zein den offseta, non hasten den offset hori, eta luzera, Eta horiek gure tresnek emango dizkizute informazio horiek, hitz bakoitzarako. Hurrengo prozesua, kategoria morfosintaktikoak emateko, ere edukiko ditu euren metadatuak. Eta baldin badaukagu horrelako esaldi bat, hartzen badugu azken hitza, Varoufakisek, eta hemen izango da analizia, hemen edukiko du honek ere identifikatzaile bat, lema bat, Varoufakis, kasu honetan, kategoria morfosintaktikoak, izen propioa, eta ze hitza den kasu honetan. Eta jaten gara gehitzen
analisiak. Entitateenak, adibidez, komentatu dugu, interesgarria izan daitekeela jakitea Jeroen Dijsselbloem dala pertsona bat, eta Varoufakisek ere beste pertsona bat dala. Testuan, eta baitugu tresnak ere hori egiteko automatikoki, erakundeak, lekuak eta identifikatzeko. Eta kasu honetan, ikusi aldu Varoufakisek pertsona, tagerrak edo etiketatzaileak erabaki duela pertsona bat dala. Hori da person. Eta iritzien azterketa, era berdinean egiten ditugu gauza hauek. Rol semantikoak kasu honetan interesatzen zaigu asko, hemen identifikatzen ditugulako zeintzuk diren aditzak, oroar, testuan, eta behin hori eginda, saiatzen gara lortzen zeintzuk diren aditzen rolak, nolabait. Aditz horren rolak, adibidez, fakturatu zituen, eskatuko du subjektu bat, nork egin zuen fakturazio hori, eta bar. Eta hemen horiek dira, hemen ikusi alditu zuen atributoak edo ezaugarriak. Aditz bakoitzak azkenean eskatuko digu, nik esaten badut zerbait, esaten badut eskatuko du pertsona bat edo norbaitek esaten zera hori. Eta egitura horiek ere sortzen ditugu. Eta gaien identifikazioa garrantzitsua da, jakiteko zertan ze gaiak dauden, adibidez korpus batean, daukagu teknologia egiteko, izateko hainbat sare sozialetan, hainbat zioetan, zertan ari diren, kasu honetan daukagu politikoa, elkarrizketa, eta bar. Denbora lerroak ikusi dugu, hemen interesgarria da denbora lerroetan hainbat maila elkartzen direla eta denbora lerroak sortzeko behar ditugula bai informazio morfosintaktikoa, bai entitateak, bai rol semantikoak, bai denborazkoak eta bar. Eta kasu honetan hemen ikusten dena da lerro batean, urte horietan, baditu hainbat entitate edo hainbat gauzak, erakundeak edo dena delakoak, hainbat events kasu honetan gertaerak edo eventuak normalean aditzak izaten direnak edo predikazioak, eta automatikoki sortzea, adibidez, edukitzeko historio batean, korpus baten esateko gauzak garrantzitsuenak, eta automatikoki hori lortzeko. Bukatzeko, interesgarria da ere, guk hemen hau erakustea ez oso interesgarria. Nik erakusten badiot hau, etortzen badaukat oso teknologia interesgarria begira. Eta ISAML erakutzen diot. Zer da, hori nik badakit egiten ere, Orduan, oso interesgarria da, eta nahiz eta ni adibidez pertsonalki aditua izanez, bai arloan gero eta gehiago zaintzen dela bizualizazioak, eta badaude gaur egun baditugu hainbat tresna eta batzuk publikoak direnak, hemen ditudanak guztiak publikoak dira eta erabili dituzue gero nahi baduzue, estekak erabiliz. Eta erakusteko hainbat gauzak. Hau adibidez, zan proiektu bat, Donostia 2016ko urtean, monitarizatzeko zer esaten zuen jendeak, eventu hori buruz, kapital urtean. Eta hori izan zen proiektu bat Elujarrekin, Beagunea, Isa taldea eta Elujar, eta orain oso jatorrak dira Elujarrakoek, oraindik mantentzen dutelako ataria hor guk horrekin saltzeatzeko. Beste bizualizazio batzuk daude. Adibidez, Goian Tools, hemen sartu nun hauteskundeari buruzko artikulu bat, Nafarroako, nire gauzak Nafarroan, eta hemen ikusi alditugu automatikoki artikulu bat, joaten bagara demagun berriara, hartzen artikulu bat, edo batzuk sartu aplikazio horretan eta emango digu hainbat informazio, Ze gauzak diren, aipatuenak,
forma desberdinetan, eta hemen emango digu ere, terminoen arabera, ze testuingurua dagoen korpus horretan, hitz bat edo entitate bat hartuta, ze testuinguruetan gertatzen den edo ikusi ahal dugun, ez. Eta beste batzuk, hemen daude asko. Hauek hemen Bilbon egiten da, lan hau, eta askate oso bizualizazio interesgarriak. Eta hemen ikusi ahal dugu erkidegoa, egiteko konparatiba eskola materialen beka, jantokia eta txerritar ikasleak erkidegoan, sare publikoan eta sare kontzertatuan eta pribatuan. Eta gomendagarria da ikustea software hau, da ikaragarria. Hala ere, guk askotan erabiltzen ditugu gauza hauek, baina ere oso simpleak izan daitezkela, gauza hauek. Eta programa batean, guk erabiltzen ditugun programetan, egin ahal dugu horrelako txurro bat, agindu bat, eta agindu honen bidez egiten dana 15 segundutan, lortu ahal dugu artikulu batetik edo korpus batetik, hainbat gauzak adibidez maiztasunak, gauza gertatzen diren, artikulu batean edo korpus batean, eta hauek dira zenbat aldiz agertzen den hitz bakoitza edo adiera bakoitza, bale? Eta, erronkak, komentatu dudan hasieran, oso urrun, oraindik badago percepzio hori, nik uste dut aldatzen ari dela, uste dugula aldatzen ari dela, baina oraindik badago percepzio hori eta hemen ditugu hackerrak eta jende arraro hori, eta beste aldean gizarte zientziatean daudenak eta humanitateen daudenak, eta nik uste dut oraindik elkarlana behar dela, hori gainditzeko. Eta eskerrik asko. Hemen, daukagu ere beste aplikazio bat taldean, testu historikoekin. Eta, hemen jarri dut hitz bilatu nun hitza. Eta, agertzen den hemen hau da testu historikoa, digitalizatuta, eta hemen agertzen den digitalizazio bertzinio. Eta egin daitezke bilaketak eta bar. Mila esker. Denbora askanpo gaude, baina galdera bat egiteko tartea utziko dizuet. Galdera laburra mesedez eta erantzuna ere laburra. Okedez banago psikologian ere adibide, zer egin daiteken adibidez psikologia doan nola edo tratatuko? Hasi gara justo lantzen proiektu bat gizarte psikologiako talde batekin, eta nahi dute zeharkatu pizka gurutzatu datuak. Eurek egiten dituzten gauzak eta guk egiten ditugunak pizkat ea osagarriak diren. Adibidez, 2016an eurek zeuden aztertzen zer ustezun jendeak ez dakit, eventu bati buruz, eta jaten ziren leku guzti, eventu 40 eventu aztertu zituzten, eta jaten ziren inkestak egitera. Paper batekin, 20 minutuko inkesta. Eta guk, behagunean, azaldu dudan zeratari horretan Elbiarrekoekin, egin genuen gauza antzekoa, baina datuak automatikoki lortzen sare sozialetatik eta hainbat edabide desberdinetatik. Adibidez, El Diario Vascotik, El Correotik, Gara, Berria eta zakize. Eta guk nahi duguna da, eta baditugu iritzien azterketak eginda, horretaz ere, eta nahi dugu ari gara egiten orain, eurek lortu zituzten datuak eta iritziak eta bar, eta emozioak eta zer uste zenun horretaz eta bar, datozen bat guk lortzen ditugun emaitzekin. Eta hori hasi berria da. Eta oso jaterra ziren gaina gure gana etorri zirelako, eta ez gu. Eskerrik asko berriro.